Eneko. Eneko Aspe! Ze, gona, izo? Iepa! Sarrera gustatu zaizu? Bai. Juan falta zen Houston. Where's the problem? Where's the problem? Momentu bat emutzot izena. Houstonen beti problemak izaten diata. Baita ere, baina ez zen hori. Eneko Aspe. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Bai. Etortzearren? Ze badakigu bueltak azabiltzala, ez da, batetik bestera. Bai. Aspaldi Euskal Herrira torri barik. Ja urte eta piko, osake falta botatzen nuen. Bisitari etekina ateratzen ari zara, eta gu ere bai. Zu ona gonbidatuta. Eneko, 35 urte. 34. 34. Cuidado. Beraz, norbait hasi zaizu bat gehiago jartzen, eta noiz egingo dituzu 35. Abuztuan, ez daukazu presarik, ez da 35. Bueno, 34 urte NASAn lan egiten duzu, ikerlari lanetan zabiltza. Noiz hasi zinen, NASan, ikerlari lanetan? Hasi naz 4. urtea orain. 3 urte egin ditutia. Eta esan daiteke ume askoren ametsa bete duzula? Ezen nirea, egia esan. Hau izan da bidai oso zoroa egia esan. Salto desberdinak joanaz egiten, baina nuen espero. De hecho, jaso nuenean gutuna hor pelikuletan bezala logoarekin, ezin nuen sinestu. Beraiek, joan ziren zure bila? Bueno, azkenean oferta bat izan nuen, eta gutun bat bidaltzen dizute logoarekin, eta negarrez lagunei kontatzen, eta bai, ziur, bai. Inork ez dizun sinesten. Ez hori broma bat, ez? Eta familian be bai, imaginatu, ez? Zelako berri ona, bai. Nola esaten duzu etxean, aita ama edo dena delakoa, nasara noa lanera? Horrela izan zen, deitu nuen, eta, urrengo urtean nasan egingo dut lan, eta ama super emozionatuta, azkenean, familia humila, Barakaldokoa gara, eta imaginatu zer dan guretzat, ez? Oza hundia. Bai. Amak agian etzun geizki enten ditu eta zan, masa egin behar duzula. Ez dakit hielzero bezala do ez. Lehenekotik anea ulertuzu. Baina, suposatzen dut nasara heldu arte, proba batzuk ero ingo zela, ez da? Bai, elkarrizketa bat egin nuen, eta, oso galdera arraroak egiten dizkizuete. Adibidez? Gogoratzen dut bat, esan zidaten, boli bat daukazu, berria, eta lerro bat egin behar dozu, bolia bukatu arte, ze luzerako lerroa egingo zenuke. Eta, pentsatu behar dozu. Eta horren erantzuna jakin egin behar da? Gutxi gora, beraiek ikusi nahi dute zelan pentsatzen duzun. Zein da zure pentsatzeko prozesua. Eta, eman behar duzu balio bat, eta... Da zer esan zenduan zu? Nik esan nuen kilometro bat, eta antza da 2 kilometro inguru, beraz, Poligrafoa txikia zala, eta jazta. Edo beso luzea. Matematika kontu biro hori? Ez, azkenean nik pentsatu nuen eskala kontuan. Banekien ez zela milimetroak, sentimetroak, banekien ez zirela 10.000 kilometro, kilometro inguru hori zen nire eskala, eta hori zen, holako gauzak, bai. Zelan, Txikitatik gustatzen zaizu fisika? Bai. Txikitatik gogoratzen dute gurasoek oparitu zidatela holako liburu txikiak eta fisika, kimikako liburuak, eta nik irakurtzen nuen, eta beti izan du gustoko natura asaltzeko erramintak ematen zizkidan fisikak, baina beste gauza asko bezala gustoko nuen fisika. Selektibitate garaian jarri nuen lehenengo fisika, baina bigarrena ikusentzunezko zerak, hirugarrena IBEF, neukan kriston, nerabe baten burua, imaginatu. Hasi zinen liburu txiki batetik, esango dugu, eta gaur egun zure kurrikulumean zenbat lizentziatura, master, doktoretza dituzun badakizu? Gaizinateke 20 segundutan denak esateko? Bai? Fisika lizentziatura, EH1, gero 2 master egin nintuen, bat fisikako materialen fizikan, bestea biologia molekularrean, gero doktoretza bat, fizikan bebai, eta gero postdoktoretza bat Cambridgeen, eta orain beste postdoktoretza bat NASAn eta Stanforden.
Bai, Oxford, urteak. Cambridge, Ez que Harvard, entzuten dozut Stanford... esaten dozu. Danik zerreino nire bizia. Nik hori entzun eta etortzen zait pelikula baten gidoia. Zurekin egin dezakegu, benetan, 34 urteko gazte bat euskalduna, Harvard, Massachusetts, Oxford, horrelako kentzuten dituzu eta ematen du, gaina gustatzen zaizu hip-hop, musika, Marte, NASA, pelikula bat, hori da motel. Bueno, ez dakit nor gidatuko zuen hori. Ana eta bio. Edo zer horrek ere, bai. Ostras. 20 segundutan zure kurrikuluma, zure hila, zure bizitza osoa egin diguzu errepaso bat, baina Martera 20 segundutan joaterik ez dago. Ez, 3 urte dira, joan eta etorria. Eta horretan nabil lanean orain. 3 urte? Karo, eta imaginatu gizaki baten gorputzean zer nolako inpaktua daukan 3 urte egotea espazioan, ez? Zero gravitatean, oso txarra egia esan. Azteko psikologikoa, azkenean beste 2 pertsonekin joango dira astronauta bakoitzak, 3 astronauta, oso leku itxi batean, 3 urte beste inor ikusi barik, argi naturala ikusi barik, eta gero ere bai gorputzean, nik ikertzen dudana da ezurretan duen inpaktua. Poro handiak sortzen dira. Zu hori hortan ari zara lanean orain. Ea Marterako espedizio hortan, 3 urte iraungo dituen espedizio hortan, espedizio horrek ezurretan ze eragin izan dezakeen. Horrela da, nik egin nuena izan zen modelo matematiko bat, aurresateko zenbat ezur galduko duten astronautek Marterako misioan. Eta, publikatu genuen artikulu zientifiko bat, NASA eta Stanfordekin batera, eta, NASA gonbidatu ninduten Houstonera, eman zidaten sari bat, oso emozionantea izan zen egia zen, bai. Suposatzen da, ezurra galtzen dela. Zenbat? Asko. Zenbat? Aurrezan nuena, esen bat ere berri ona, ia astronauta guztiak bueltatuko dira Martetik osteoporosiarekin. Hau da, kriston poroak sortuko dira ezurretan, eta hori ez da ona, ezur bat apurtzen baduten, misioa kolokan jar daiteke, beraien bizitza ere bai, kolokan jar daiteke, eta bar. Ahuldu egiten dira ezurrak beraz, ezta? Asko, bai. Imaginatu ezuke, hemen lurran, zu bazara kapasa ibiltzeko, korrika egiteko, orduan, impultso mekaniko bat sartzen duzu ezurrean, eta ezurra aurrera doa. Baina bertan ezin duzu gimnasiarik egin, ezin zara ibili, orduan ezurrak uste du ez dela beharrezkoa, eta hasten dira kriston poroak. Eta hau da eragin bat, suposatzen dut askoz gehiago ere badituela, eta hala ere jendea animatzen da. Asko, bai. Milaka pertsona apuntatzen dira astronauta izateko NASAn, esan ere bai. Oso jende gitxik daki astronauta euskaldun bat izan dugula, Biarritzekoa, bi alditan egondana espazioan, eta bai, pilo bat, ni ez nintzen joango Martera. Hori galdetzera ni joan zuetzin, Martera ez, baina Ilargira bai. Egun batzuk dira eta polita izango zen. Gainera, orain 2024an, 3 urte barru, misio berri bat egongo da, lehenengo emakumea bidaltzeko Ilargira. 2024an, 3 urte barru. 3 urte barru, hau egia da, ez da fikzioa, ez da? Ez da fikzioa. 3 urte barru, emakume bat, joango da Ilargira. Bai. Eta horrek ez dauka... Emakume asko barkatu ez dira ibili astronauta... Astronautak badira, nik pertsonalki ezagutu ditut. Baina gutxi. Ilargira joan direnak 12 pertsona izan dira eta denak gizonezkoak. Azkena 70ko hamarkadan izan zen, eta horren beste urte pasata gero lehenengo emakumea eta horrengo gizona bidaliko dute. Eta kaso horretan, Ilargira joateak, ze ondorio ekartzen dizkio pertsonari? Hori ez da hain, egun batzuetako misioa bada, ez da hain indartsua izaten. Bai, Marte oso urrun dago. Baina luzatuko balitz, Ilargikoa luzatuko balitz gauza bera. Kontua da, zero gravitatean egotea, eta gero ere bai, espaziotik datorren radiazioa. Oso txarra delako gure gorputzerako. Bai, bihotzean, ere bai, indarra desberdina da, presioaren indarra zure zainetan desberdina da, radiazio kosmikoak minbizia aukitzeko probabilitateak handitzen du ere bai. Gorputzerako ez da bat ere ona espazioa, gu diseinatuta gaude hemen lurrean egoteko. Izueneko, alere, entzuten da, agian hemendikan urte batzutara posible dela, ez asteburua pasatzera espaziora, noa? Zalda horrela bai, ez da? Nik uste dut horrela izango dela, Nik uste dut bai. Eskentzun nik ere. Ez dakit hori, baina teknologia badago. Kontua da kostuak bera joatea. Gero eta
bidai gehiago egin, gero eta kostua behera joango da, baina nik uste dut ikusiko dugula. Salaster. Eitu, lekeitiora joan beharren, espaziora no asteburua pasatzea. Bai, Ostras. nik uste dut hori egongo dela da. Ez dakit noiz, baina egongo da. Aipatu dugu 2024ko misio hori, espedizio hori, ilargirakoa, 2040irako beste asmo badago. Marte, Martera joatea. bai. Hori egia da. Bai. Hori proiektua horrela da, 40ko hamarkadan Martera lehenengo gizakiak bidaltzea. Robotak badaude, eh? Joan eta etorri? Joan eta etorri, bai. Baina horrelako ondorio latzak baditu, Baina igual zerbait asmatuko da, ez? Horlako ondorio latzak ez itzateko, edo... Horregaitik gaude lanean. Ikusteko zeintzuk diren ondorioak, zelan ekidin, eta, medikamentu bereziak diseinatzen, dieta berezia diseinatzen, dana da garrantzitsua, bai. Karo, eta aradoana egon behar da fiziko eta mentalki, baina inor baino hobeto. Itxialdia ondo pasatu behar izan du, gero hori egiteko. Dudik ez. Parregin, baina importantea da, psikologikoki oso indartsuak izan behar dira astronautak, horren beste denbora pasatzeko bakarrik. Honek guztiak izango ditu hainbat funtzio, eta horietako bat agian, galdera botako izut, zuk uste duzu etorkizunean lurra utzi beharko dugula, beste planeta batean bizitzeko? Espero dugu ezetz, baina garrantzitsua da eukitzea bigarren etxe bat horrelako zerbait pasatzen bada, ez? Imaginatu gerra nuklear bat edo asteroide handi bat datorrela gurera, ihes egin behar dugu gizakiak salbatzeko, hobeto da Marten eukitzea bigarren etxe bat, bai. Baina, zuk esan duzu, gizakia lurrean bizitzeko diseinatuta gaudela, asko zer aldatu behar da Marten bizi ahal izateko? Marteren gravitatea da lurraren eren bat, gutxi gora bera. Eta, atmosfera ez dago guretzat diseinatuta, baina talde asko daude lanean esate baterako elikagaiak hasteko Marteko zoruan. Ari dira patatekin ikertzen, esate baterako. Pelikulak ere badaude horrez, Bai. Martian edo, ez dakit derdaraz zelan, horretan adibidez NASAko jendea egon zen gidoia idazterako orduan laguntzen eta horrela. Bai hor letxugak eta pintzen. Ezu ineko, igual esan guzu, galderan tontoa, baina nik hau egin behar dut, bai ala bai. Gero zuk erantzun nahi duzuna. Existitzen aldia estraluktarra. Esaziak egia, beti hortan gaudeta, ete ezagutu gunun, ete, mikasa, baina beste batzuk existitzen aldia. Nahikoak ditugu gurean, ez, behitu, dago... Justo nik egiten dut lan zentru batean, Kalifornian dagoen zentru batean, eta bertan dago departamentu bat, eta departamentu horretan egiten dutena hori da. Bilatu ea kanpoan bizitza badagoen edo ez, eta momentuz ez dute zurtu bat. Bale. Ana Goitia, zure txandaren. Ja, neurito katen Bai, nahi baldi bauzu normalen. Vale. Nik ez dutengo rapik, bai, eskerrak asko. Bueno, nik ongutan indotena zure daktak kontutan hartu gabe, lizentzia hartu dut, eta indoraz, nik zure gustuak ikusita hartu doraz data batzuk eta horrek ekarri doraz. 1947 urteragoaz. Urte horretan, Ron Diggins da esaten dute dela lehen DJ-a. Izan zena, harino egon zirian, musikan, nahazten zuten batzu, baina horrek, Ron Digginsek, asmatu zuen, nahazteko mai hori izaten duzuena, zezu DJ-a zara be, bai? Bai, mixerra, bai. Hori da. Eta digola edo asmatu zula, hola deitzen omen zaio. Da hor dauka bi plater, mikrofonoa, argiak, eta bera izan zen lehenengo olako maiero digola hori asmatu zuena. Ikusiko dugu Ron Diggins. Hori da, berak asmatu zuena. Eta abestia. Bai. Ez da berea. Abestia da, txuleta hartuko dut, Kraftwerk da lehenengo musika elektroniko egin zuen musika taldea, The Robots abestia. Bere abestirik eta ez dugu aurkitu. Da hori da esaten dutena zuk izango duzulako. Berak nahastu egin zuen. Bai, berak mai hori berak asmatu zuen. Ze ona, vinilokin, oaindik, ze ona.
holan egiten zuen. Ona. Nork esango dutzen honi, DJ honi, bueno, ero, DJ, zenik nire saso baten DJ-a esaten zen, Ai, ezta? DJ, bai. DJ esaten da. Gaur egun, dagozela DJ-ak, bostakit, esatearen gabi, eta zenbat diru irabazten da ben. Honek esaten da erresuma batu osoa pasatu zuela bere lana egiten, baina ez zuela irabaztenia, eserrez. Nork esango zion, gaur egun ikusten ari bada, esango dako zu. Berari esker danakan nahazten. Benak hortxe. 1957 hori, esan Hori da. Bai. Eta goiaz, 40. hamarkadatik, 60. hamarkadara, a ber, 1969an, uztailaren 16an, ze gertatu zen. Summer of Love? Summer of Love? Apolo 11. Apolo 11. NASArekin, karo, NASArekin. Ni daukat amairua, ben bai. NASArekin zerikusia daukat, beste kontutxo bat hartu dut, eta izan zen, gizona, ero gizakia, lehenengo aldiz ilargira heldu zenean eta dauzkagu irudiak. Ze zu hemen egon da, hori ezin eban itxipasaten ipinien berneban. Jarri irudiak. 3, 2, 1, all engines running. Launch commit. The tower is clear. Roger. That's one small step for man, one giant leap for mankind. With my toe. So-called kangaroo hop. Gizakiaren datzat pauso txiki bat, baina gizateriaren zat urratxa handi bat, ez? Esan zuen Neil Armstrong. Eta hau da, betiko galdera ez da jende asko egiten duena. Hau egia izan zen edo hau gezurra izan zen. Egia, gure agonak esaten zuen ez, eta hau egia izan zen. Bai, euneko bai. Euneko bai. Batzuk esaten nomen zuten kanpora irten eta ilargia ikusten nomen zuten eta ni begira naiz eta hor ez dago inor. Ez da ikusten, orduan, bai eta idatzi dira inbeste gauza, horri buruz ez dela egia, ez dakit zer bandera hori, ez zula. Ikus daiteke, gainera markak ikus daiteke espaziotik, bai. Eta horre nola sortu zen kontrako, konspirazioa. Badakizu. Nik ja zuri entzun da orduan ja sinistu bai, nik ja sinistu. Bai, zenik nire dudak eukidoraz. Baina zu konbentzitu enazu. Bai, egia da. Nik ikusi ditute bertatik ekarritako arrokak esate baterako. Bai. Eta analizatzen dituzu eta bakarrik izan aldira ilargianak. Ilargia ganera polita da zelan sortu zen, izan zen asteroide bat kolpatu egin zuen lurra, eta ilargiaren zati handi bat lurratik dator, gure lurratik dator. Gero orbitatzen hasi zen, eta da asteroidea eta lurraren puskak bat egin da. Eta orduan analizatzen dituzu eta izan behar dira ilargikoak, beraz bai. Eta nola dira inborobiltxoak? Bueno, imaginatu zenba buelta bat dituzten orbitatzen dute, baina bai, denborarekin. Nola dakik, hainbeste gizona, harrituta neo, gau? DJ-ena enekien. Bai, mira. Hori badakizu ja. Hori jakin eskero ja, ez dakit. Hirugarrena. Bueno, eta azkena ja. 2000. urteragoaz. 2000. urtean zu hasi zinen, zoritxo bate kontan hau, mixtape delakoak saltzen edo. Zer da mixtape? Bueno, nik nire lehenengo rapak eta nahasketak eta hori 12 urterekin egiten nituen. Eta mixtapeak ziren, garaian musika elektronikoan eta entzuten ziren kantak, zinta batean jartzen nituen, nahazten nituen, eta gero auzoan, pilo bat kopiatzen ziren, eta distributu egiten ziren. 12 urtekin ja, hasi zinean saltzen eta zure... Saltzen ez, doan ematen nituen auzoan, bai, eta lehenengo kantak grabatzen ere bai, gurasoek zuten olako kaseta zinta grabatzeko zera bat, eta horrela grabatzen nuen. Ondo, urte horretan lehenengo diska, esango dugu rapa euskeraz, egin za lehenengo diska atera zuen Selecta Kolektibo. Badakizu, hori badakizu. Ikusiko dugu hemen etxe hontan, KTM saioan nola kontzertu bat eman zuen 2000. urtean Selecta Kolektiboak. Gaurko eguna ikusiz bakarrik daudela, ezin hitzeginik ezin fidaturik inoren galekuko izana da Donostiko Boulevard kalea. Boulevard Street, bai, da Selecta, etxean. Dira bada dezeta, zarratatu itzazu vinilo horiek. Bai, dezeta vinilotan.
Eguzkia kale argitzen. Oso laguna Dezeta. oso lagunak, bai. Bileia bai. Bueno, hirurak ezagutzen ditut, baina erlazio handia daukat Dezetarekin, Zigorrekin, eta, bueno, guretzat izan ziren referente. Bai. Euskeraz, ez? Bai, bidea zabaldu zuten. Bai, beraiek kaleratu zuten lehenengo diska hip-hopa euskaraz, eta geroztik talde asko egon dira, eta daude oraindik gero eta gehiago, baina beraiek izan ziren lehenengoak. Aintzindariak. Hemen izketan ari ginen bitartean, Selekta kolektiboari buruz, Antzuolatik dei bat jaso dugu, eta galdera bat dute zuretzat, eta guk egin berri zugu. Bai. Eta galdera da, zuk benetan sinisten duzu ovnietan? Hori da galdera. Berriro dinot, dago departamentu bat, bizitza kanpoan begiratzen edo saiatzen dena topatzen, eta ez dute zer topatu. Ovni izan daitezke gauza asko, izan daiteke batzutan da abioi espia bat, eta holako gauzak, batzutan dira odeiak, holako gauzak. Orduan kriston gezurrak botatzen Hau dituzte. zientifikoa, orduan, honek konprobatuta ez dagoen ezer ez da sinistuko, ez? Ovniak, azkenean, erdaraztik dator, objeto volador no identificado, hori izan daitezke gauza asko, bai, baina horrek ez du esan nahi estralurtarrak direla. Bai, hori alegia ovnia bai, baina auskalo nongoak ez da. Estralurtarrak ez dut uste, bai. Bai, Eneko, zu jabetzen zara askoren erreferente, gaztetxo askoren erreferentea zarela? Ba, ez dakit bana zen, baina erresponsabilidade handia izango litzateke. Ni nahi dute Euskal Herriera bueltatu eta, bueno, ba, kanpoan horren beste urtez ikasitako guztia bueltatzea, hori argi daukat, eta, bueno, ba, bai, horrela bada gustatuko litzaiake, ba, bueno, ba, beraiek ere bai gazteek egitea benetan gustoko dutena, nik beti esaten dute. Ez da mundu guztia fizikaria izan behar, edo NASAko zientzialaria, artistak izan daitezke, edo dana delakoa. Importantena da, beraien bizitzarekin ba, benetan gustoko dutena egitea. Hori da beti esaten dudana olako ba, eskoletan eta baritzaldi bat ematen dudan bakoitzean. Bai. Zu erreferentea zarela esan dugu, baina zu onera iristeko zuk ere erreferenteak izan dituzu. Eskolan, irakasleak. Bai, asko, bai. Gogoratzen du nire fizikako irakaslea, Javi, hementxe ikusten bazauden hau, muso handi bat, ba, ez dakizen bat urte bera ikusi barik, berak esan zidan, Eneko, zuk egin alduzu nahi duzuna. Ba, zenien nekien oso galdutan nengoen. Eta garrantzitsua da ere bai, ba, kanpotik konfidantza jartzea zure buruan. Eta ez badetortzen kanpotik askotan zaila da barrutik ateratzea. Eta berak kriston laguntza eman zidan, eta nire tesi zuzendaria, Fernando Plazaola, hemendik musu bat, eta bueno, kriston jende auki dut nire alboan, beti danik. Hau, nasara heltzea ez dut bakarrik egin, jende asko gonda. Eta irakaskuntzari buruzari garela, nola ikusten dituzu? Gaurko irakaskuntza sistema nola ikusten duzu? Bueno, nik irakatsi dut gehiago kanpoan hemen baino. Bai irakatsi nuela hilabete batzuk Bilbon, baina batez ere Cambridgeen irakatsi dut. Eta nik beti esaten dut, talentua hemen ere bai badaukagula, pixka bat konfidantza hori hartu behar dugula, baina inon ez dira hemen baino azkarragoak. Ez Japonen, ez Estatu Batuetan, hemen guztiok gara berdin, baina sinistu behar dugu gure buruan ere bai.